2025 hasteko Kolonbiara egingo dugu bidaia, Bogotaren handitasunera eta bertan dago gure zain Sara Arregi oñatiarra. Nepal, mendixatik eta beste kultura bat oso desberdinak ikustetelako eta bai gizarte dagokionez, bai mendixari dagokionez asko emungostela ustotelako. Armen argi geratu xat, iririk ez dutela gura biziteko eta igual dozen baina herri baten biziko nahi seguro. Baina bat esatekotan igual, Bartzelona esango nehen. Katalana, bai, betidaniko obsesionio txiki bat egon da hizkuntza horrekin eta bai, katalana. Txinotarra, supongo. Esto está portoko hainbeste nik usteot, ez da mundialmente bihar dozun hizkuntza bat, eta ez dozten taikien ez herrialdeak ez hizkuntzeak orduan hortxe. Hotza eta brisa iteko. Kaixo, Sara, zer moduz? Oso ondo. Ondo, gabonak eta ondo fandia? Lehenengo alisa gabonak etxetik kanpo eta gizia esan oso gustura. Eta nondin ora ibili zara? Txilen ibili naiz, Temukotik Txiloe artean herritxoak ikusten eta mendibueltatxoak iten. Etxera itzultziar zauz, ja aste bete barruak errez banau? Bai, hori da, 7-8 egun barruia oinatin egongo naiz, eta bai gogotxu etxera bueltateko bai, atzenean oso gustura hemen, baina etxea be gustura hartuko. Bai, baina penatxoakin be bai, igual? Bai, penatxoa atzenean bai, jente asko zautu hemen, leku asko zautu, nire egizan bai geixena gentiatik, bai izan dalako konbibentzia bai euskaldunekin da bai kolombianoekin, eta euskaldunakan ikusi alku, baina kolombianoa segurazki ez, beraz, eurak falta mondateko bilurtxoakin eta penatxoakin eurak despediteko egisa esan. Zelako esperientzia izan da? Brutala, nerako unikoa hona etorreal izana, eta oso ondo pasau du. Bogotan hau biziten, eta hemen egon naiz azkenengo 6 hilabetetan, eta kolibin etxetan bizi gara, bi etxe onduan gauz, eta pilin bat hori euskaldun da kolombianoen artean konbibentzia inju. Ordu gehienak Bogotan pasau du, baina gero portxuak eta berukidu, asik pia disfrutatuta eta gauza asko ikasi eta zaututa. Elkarbizitza hori be, polita, aberazgarrixa. Bai, egize esan ohitura desberdinak, janari desberdinak, horarizio desberdinak, eta diferente izan da, baina oso bai egon da hola bizikia, eta niri personalki asko aporto kolombianoak etxean eukitiak, eta hemengo erara bizi alizateak, danok euskalduna juntokoa ginen, ba igual, egunero tortilla patata ingo den, eta etxan areparik egongo adibidez. Eta, konta iguzu, zerk eruan zaitu horra edo? Ez dakit jarantuten galdera horrez, nik Erasmus ikia guran eben behenek isen, eta erabaki nuen baietz, eta Kolombia esan ere azken horreneko aukeria. Eta hartu noztainan esanen, bai o ez, eta bai. Eta orduan, ona etorri nintzen, apurat aziegaz edo esaten dana, eta onera harritxu nahu egisa esan, herrialde honek. Aurretik erreferentziariko baseukan Kolombiari buruz? Asentua pilo bat ezaguna zen, gero artistaren bat hemengoa zela Karoli da honemoa hemengoa diala, eta Bogota hiriburu dala, eta listo. Eta, zelakoa da, hiriburua? Bogota erraldoia, niretako da larriko ondixa, eta oso kaotikoa. Distantziak eta lokura bat dira, leku bat dio bestea ordu bat arraen zu tranquilamente, oinez ordu erdia gutxi, eta hortik aurra dena asko. Gero, hemengo jenteak eta boguila bebai, Bogota definitzen du realismo magiko moan, Bogotan ikusten duzun gauzak inexplikabliak dira. Aldo ikusi persona bat arrati batekin buru gainean edo 4 persona motor baten. Orduan, hasieran hori izan, eta gero ya normalita hoien duzun gauzatzu dira, eta bengo jentekin berbetan eta hori da el realismo magiko de Bogota. Eta, esan duzu erraldoia dela, zela mogoteza batetik bestera? Oinez, autobusian? Nik suerte aukidot, jentesko kestauen auki, universitatea etxetik gertu neukan, eta orduan ordu erdi oinez ikenen goiztan universitatea jaiteko, eta bestela transporte publikoa gomendatu oskuen ez erabiltia, ez da munduko leku seguruena eta guri azalan kolorea ikustea bakarrik turista garela ikusten saku, orduan, vamos a decir, ez dela guretako entornu edo, behin ibili naiz bakarrik transporte publikoan, eta gero ez dela Uberrian. Uberra nahiko merkia da hemen,
eta orduan Uberra izaten da gure transporte ohikuena edo, eta bestela oinez. Ja, ezagutzen dozunean kaliak eta hola, nahi zuen pitimat denpora behitxo oinezke kotxea pagauz, atzenean Uberra da, gutxi balixo baina dirua. Hasieran aipatu duzu bertako janaixa, ez dakit ajiakorik adibidez probatu duzu? Ajiakoan ordez sankotxo izeneko sopa bat gehiago jandot, gero arepak be etxian pila bat inju, hemen oso tipikoa da txokolatia gaztaiakin jatia, txokolatia tasan, hori gaztaiakit, hori betxeko batek bastantetan eken oskun, eta gero bandeja paisa bastante mitiko izaten da, eta horrek, jandu, hola, gehixen bat espezial moan hartzen du horrez, hemengo prezioetarako gara ez dizena dira, hemen normalian korrientazo izeneko menuak egoten dira, dala menu ejecutibo bat izango zara langileentzat, dako horra rosa, legumbreren bat, ensaladatxoa, okelat, eta normalian platano frito edo batakoiak, eta hori igual gehixen janduna. Soziologia ikasten zabitz, zela definiuko zeke gizartia, Kolonbiako gizartia? Kolombia Bogotatik kanpo beste Kolombia bat da, nire ustez. Ordan Bogota da kaosa, Bogota da puro kaos, gero baitea klase diferentzia oso ondixa, ikusizeke jentia trajian egunero eta etxe ondoan biziten kalian beste pila. Ordan, pobrezia da ikusten den zonalde bat dala esango neke, baina diru askoako. Eta gero Bogotatik kanpo nire ustez oso ipaketakoa zelako jatorran jentia, ez dakit, nire dizun etorri nintzen oso raro baik izaten, jentean izatea buenos días, buenas tardes, gracias, no sé qué, han hotza bagara zentzu horretan, hemen dana da, eskerrak emutea dana da, ez dakit, klasitik urten eta gracias, profe, nik ez irakas bat sekula izat, eskerrak emun klase bat emuteatik edo. Zure ikasketa dagokizenez orduan abez galeix esango zen, ez da, balixo izan dutzu? Izan gero unibertsitatean sin más, ez da izan munduko esperientzia dena unibertsitatean, ez da izan hain interesantea, baina gero gisa kanpoan, kalian eta izan dela gehiago ikasteko lekua da ikusteko lekua zela dauen manatuta Kolombia eta zela trataien da baita jente bako ditza eta hemen barruan. Ikasi ala bidaiatu, zein jozu gehiago? Hamiot bidaiatu, baina neukan klasia astelenetik astea eskinera eta ja. Orduan, astean labagun neukan jaita irogun klase, obio gehiago egundoz disfruteleko ikastiko baino. Eta gero, aipatu termoan unibertsitatea ez da izan esperone bena edo, ez da portau ikasketaldetik hainbeste gauzatzuk ikasiot, Kolombiari buruz asko ikasiot, baina ez da gehi, ez dut abantzau soziologo moan esango. Ordan, bidaiatu gehiago inot, aproitxotelako alik eta alemen dana egiten, eta esan bihot hor pila ikasiotela, ez dakit, segun garen herrialde desberdinetan eta hola be, kulturaldetik eta pila ikasiot, bidaiatzen be jakitin bida, etorren nintzen ean nixaenak izan egazki matartzen, eta hoin, badakitzu zela bidaiatu eta hola. Ordan, ikasiot, baina esango neki ez dela izan unibertsitateko ikasketa hundixena, baina penia mutu ezten gauza da, ez da, viaja hoiot ez, ojala unibertsitatean be ikasi bane ben pilima gehiago, ez da gehizena aporta osten. Eta, Sara, ja bukatzen goiaz, esperientzia honen ostian, hasieran aipatu duzu moan, lagun asko itxiko dituzu hor, ezta? Bai, egisa esan, lagun batzuk, hemen badau sueño europeo edo deiketen zegoen hori, badako Europara etorteko gogoa, baina batzuk ezin jaue. Ordan ezingo da etorri, bestatzuk ikusiko Europan eta bestatzuk sueño estadounidenseako jasita ara fango dira. Ordan, gagetan gara jente batekin hemen jarekuna, ez dakitzuna ikusiko esun edo ez, eta egisa esan horrekin, tristea azkenengo egon honeik badabit izaten gogorrak, ez da egit, penia moten dago jentea hemen jareti ez dit, benetan ino barremana fuerte, familia batxango genimoan eta falta motako etxu. Botako zara sekula? Realistak izan da, Kolombia ez da herrialde, ametzako herrialdea edo, ez dakit, nik igual gehiagotu bain dut mendizia edo aktibidadea, eta hemen igual gehiago da, jentia ezautu, kultura ezautu, playita, no seke, ordan, Kolombiara ez dut uste, Latinoamerikara seguramente bai, Bolivian eta Argentinan egonez, eta bixak dira, berriz voltauko naizen, berriz etortiak uroten lekuak, adibidez. Así que,
horrei jara seguramente bueltauko naiz. Oso ondo zara, mila esker, ekarrezketia emutiagatik. Eskerrik asko zueri. Ondo segi, buelta arte. Bai, buelta arte agur.